Historian zehar, artea ikuspegi maskulinoak menderatu du, emakumeak anzurara bultzatuta. Emakumeen gorputzak desiraren objektu gisa erakutsi ziren, eta sortzaile gisa egin zituzten ekarpenak sistematikoki isilduak izan ziren. Arteak ikuspegi hau islatzen du, emakumeak eremu pribatuan eta arte txikietan mugatuz. Hala ere, Euskadiko museo eta bildumetan arrasto utzi zuten emakume askoren lanak daude, izan ere, artea adierazpen eta aldarrikapen tresna bihurtu zuten. Mentxugal, Gerra Zibilaren ostean eman zen berrikuntza artistikoan figura garrantzitsua izan zen. Bere obrak, batez ere paisaia, erretratu eta bodegoiak, olioa, akuarela eta grabatua erabiliz, kolorez beteak daude. Aguafuertes del Norte izeneko seriea nabarmentzekoa da, non Euskal Kostaldea ikuspegi berezi batekin irudikatzen duen. Isabel Bakedanoren obra, arte religiosoa eta pop arta nahasteagatik nabarmentzen da. Bere konposizioek, simbolismoz beteak, itun zahar zein berriko eszenak egungo begiradarekin berrasmatzen dituzte. La Virgen y Niño obran, sakratua eta egunerokoan nahasten ditu, eszena religiosoa ingurune moderno batean kokatuz. Dora Salazar, ohitura garaikideekiko ikuspegi kritiko eta ironikoa duen artista da. Bere arteak, mezu poetiko ez betea, emakumea eta feminitatea aztertzen ditu, eta forma abstraktuak eta volumenak erabiliz, emakumezko identitatea eta kritika sozialaren inguruko osnarketa egitera gonbidatzen du. Maripuri Herrerok, errealitatea eta fantasia nahasten dituen mundu arrotz bat sortzen du. Surrealismoaren eraginez, bere obrak figura humanoak eta ingurunea fusionatzen ditu, atmosfera misteriotsu eta magikoak sortuz, eraldaketaren sentsazioa transmitituz. Maria Paz Jimenezek, surrealismoari lotua, estilo ezberdinak esploratu zituen bere ibilbidean, informalismotik abstrakzioraino. Material eta formekin egindako esperimentazioa nabarmena da, baita abanguardiari egindako ekarpena zein emakumeen esperientzia sozial eta politikoaren inguruan egindako esplorazioa ere. Marta Cárdenas erretratu eta eszenatoki intimistak egiten hasi zen, baina bere paisaiek forma sintetizatu eta koloretsuagoak hartu zituzten. Bidaiek, batez ere Indiara egindakoak, ekialdeko elementuekin aberastu zuten bere lana, energia berezi bat transmititzen duten konposizio bizi eta dinamikoak sortuz.